hain zuzen, Irati Gutierrez Artetxe 15 urteko arrasatearra eta Amaitz Hormatxea Espeleta 17 urteko arrasatearra, bilak arrasatearrak. Hortaz, Irati eta Amaitz aurrea eta txalo bero hoiek. Bestela ez binadeo ez dileikiko, kantatzen dugu zuek ongi izateko. Bestela ez binadeo ez dileikiko. Bakoitza bere aldetik, hasita gaztetakikan, bata soinu txikiakin, banderoa bestetikan, gertutikan, dio jarririkan, elkarrekin, ez da faltako kanturikan. Rinkiaren botoietan, azkar dabiltza behartzak, narruzko bandero hontan, oso harin berriz txapak, fandangoak, edo poruzaldak, neska mugi, mugi besotankak. Hainbat eta festetan, ibili gara batera, taldeko lila osatuz, alde batetik bestera, alaitzera, ondo pasatzera, gelditzeko, jende hori dauka aukera. Horren zuen txalo denak, dira guretzat opari, eskerrik asko entzule, lagun da familiari.